Bueno, hause da Noarbe, Gipuzko erdian dagoen auzo bada, eta bi udaletxe ditugu, ez bat, bi, bata da, errekaren eskerraldea, azpetikoa, eta eskubialdekoa beizemakoa. Eta, bueno, hor ikusi dituzu baitere, bi imagen, oso identifikatuta daudenak Noarbekin, bata da Sokatira, eta aurreko identifikazio totala diot, gero ikusiko dugu zergatik, otargintza edo zestogintza. Hemen kaleak utzik ikusten dituzue, garai baten hor jende guztia hartatzen zen eguraldi honekin otarrak eta egitea. Eta, bueno, hemen ikusten dugu putzua, eta esango duzu, baina zer putzua, zertarako, hain zuzen, egurra, gordetzen da putzuetan, sekau ezkeo ondatu egiten da, eta orduan, urte guztiako ekartzen zen, urtarrileko hilberan mozten zen, zepak, gaztaina zepak, basoa, eta gero sailkatu ondoren, sartzen ziren, putzuan sartzen ziren. Hemen ikusten dugu inisio, gelditzen den bakarra, bera afizioz ari da oin lanean, jubilatuta dago. Hemen ikusten da, saietza hartu du, eta aida banatzen. Eta hortik aterako ditu saietzak edo zumitzak. Hori lodia da, zera hori, gaztaina hori, eta hortik ziurrena aterako ditu saietzak. Saietzak dira, gurutzatzen direnak lurrean eta esan genezake otarraren azera egiteko egitura. Eta ikusten duzue, habilidade handia behar duela, ze eskarretiko eskubitiken ihes egiten du egurrak eta orduan hor mantendu behar da oreka, baina bukau arte. Hau, asa aulkia da. Asa aulkian zer egiten du, apaindu, findu egiten du. Saietzak lehenik, eta gero baita ere iotzeko zumitzak ere bai. Iotzeko zumitzak. Eta horre ere kontu behar du, ez dela pixkat okertzen baldin badu asa, akabo. Moztu egiten du. Eta motz gelditu, zumitza edo saietza. Hau normalki egiten zuten emakumeak lan hau. Idozumitzak apaindu emakumea lana izaten zen normalean. Metrorik nik ez nuen behintzat ezautu. Dana ibiltzen ziren erreferentzizko neurriak. Ikusi duzu hor, zumitz punta batekin, ondo zehaztu, eta ikusten duzu metrorik etzan ibiltzen da, ez da ibiltzen orain, Eta hemen ari dena da, otarra egiten hasi da, inisio. Saietza jartzen dira lehengo lurrean, zeharka eta luzuteraka. Bere forma ematen hasten da, zapaldu egin behar ditu, saietzak, eta hor anguluak eta ondo hartu, eskinak behintzat, hau egiten zuten
trebeanak zirenak edo, esperientzia gehiena zutenak. Gazteak eta azten zirenak eta gero azten ziren lanean. Iotzen eta errezago zanean. Ja, menperatuta daukenean esango nezake otarra, ez da? Honetik aurrean, Leicester jarriko dio, molda jarriko dio, eta ja errezago osatzen da, zera. Baina hor ikusten duzu, iskinak eta ondo zehaztu behar dira, bestela harteten da zaietz bat eskarrera gehiagik juten baldin bada, desitxuratuta ertzengo litzake otarra. Leste jarriko dio molda, iruditzen zait. Eta, nik uste dut hau erderaz esaten genituen zeak, neurriak, dozku, tresku, kuatroko adibizan lepotarra baita ere deitzen genion. Lepotarra, hain zuzen, hartoa edo ez dakit zer garraiatzeko erabiltzen zen, eta lepora jasota errezako, ez da, zorboldan jarrita. Lepotarra, 4 zenbakia izaten zen. Eta biko otarra zen, hain zuzen, lurrotarra deitzen zuten. Zertarako, baratzetan da lurra behetik gora eramateko. Ez da, bat ematek esaten zuen, etnografo batek hil berria da, gaina Fermin Leizaola okar espaldima, no? Itzaldi baten entzun genion, emakumeak ez zuela parte hartzen zestagintzan da hori izteagia. Bazeuzkan bere lan zehatzak egiteko, gero komentatuko dut zein. Baina hau normalean gizonezkoak egiten zuten, normalean. Adibidez, eta salbuespena zeuden, adibidez Inazio Nama, zan artista utza zan, otargintzan da, eozer gauza egiten zuenak bere senarrak edo bere semeak bera egiteko kapazan. Bai, oso emakume sendoa, fortea, baina hau esan bezala normalean gizonezko lana izaten zen. Otargintza, hau tartetxo hau bezateko, oinatitikan etorri zela Anuar bera, ez dakit 20. gizaldia zeran edo, ikaskintzak eta bukatu zinean eta, ofizio bat ze egin behar eta gero zemat urte iran zuen, 60 piko urte edo, ez dakit, 80 inguru, eta gero plastikozkoa etorri zanean, akabo, otargintza, neuk ezautu nuen,
aitxe ezautu nuen, beste lau semekin, lanean, etxean, etxean egiten zen, obradua osaten geniona, labea egiten zen, etxe bakoitzean bat dago nuarben, gehienetan behintzat, eta hori. Ari da, ikusi duzu hor, eskurtzulua edo, hortiken gero, otarrari hiltzeko, zulutxoa egiten za, prestatzen da, eta oin da, ezpatak zorrosten. Hori, hor ere ikusten duzu, ze lan duen, banan, danak apaindu, zorroztu, gero kabela jarri eta ze egiteko, sartzeko zulutan. Hori da, eskuzuloa, Eta hau, ahi da, azaulkian, kabela prestatzen, aroa. Gero aroa izango dena, kabela deitzen zaio, eta baita ere gaztaina da hori. Eta, hor ikusten da metroa eta batez bere besoak eta zabaldu, eta bakoitzak zuen bere neurria. Eta hau da baita ere beste oso, lantegi mimosoa, hor bilatu behar da belaunekin eta bar, eta hor, baita ere, ez sokak eta ez zan erabiltzen, baita ere sumitze findu, melartu, eta balio zuen, sokaren lan egiteko. Hori leheno egiten zen, gero, ezeak, sartu, giltzak. Ni baita ere otargintzako familikoan nintzen ez, gaztetxoak edo umetan baita ere, egiten nuen. Da, oin, ahi da, hori, ezpatak eta zorroztu ditu, eta kabela tinkatzen. Ofizio politxe, eskulan politxe, baino begira ze lan totala den, ez da? Zenbat gauza berri egiten ditun, otarra bat egiteko, ez da? Puntzoia, ahaztutan eguen hori puntzoia deitzen digu. Puntzon erderaz izango da ez dakit. Eta hor egiten da otarra guztiz tinkatu, sendotu egiten da. Ezpata horiek izugarrizko lana egiten dute, hor sartzen direnean iosumitz tartean, ez da? Iotako sumitzen tartean. Hau, emakumeak egiten zen, lana izaten zen normalki, denak ez da, baina otarra josi izaten zaio. Eta hau bai zala, gazten o umeen lana, otarrak itxi. Zuloak itxi hobeto izan da. Hau bai, zera berria dela, ez da? Jarduera berrian, etzako mai baten gainean, osatzen du otarra bat, zertarako den, igual perritxikutako, ikusiko dugu. Lehengo zestagintzan etzan ezagutu mai baten da, eta oker espaldiman hau gainea, sumitzauek ere prestatuta ekarrita daude gaur egun Salamakako herri batetik, oseak,
otargintza modernoa zan genezake, ez da? Zumitz zeak, egurra, espaldin bada botatzen 6-7 urtetik behin, gero ura egiten da, galdu egiten da. Tipula egindako egurra deitzen zitzaion. Eta nola aspaldian hemengo otargintzako jarduera galdu danez, basoak ere galdu egin dira, eta orduan hauek bilatu dute modua jarraitzeko otarrak egiten, eta da Salamakako hegoaldean, eskualde horretan, hondik sendo dirau otargintza, eta iniziok ez dakit, urtean bizpairu aldiz edo handik ekartzen du materiala, eta bihantzako hori kriston aurreapena da. Ez dela, akordatzen naiz gure aita jaikitze zala goizeko bostetan labea piztea. Eta gero afalondoren ere juten zen errematatzea hainbat gauza. Oso normala zen 12, 13, 14 ordu sartzea egunero zea egiteko, otarrak aurrea ekoizteko, ezta? Baina zumitza prestatuta ekarrizkeo, abantaila handia da. Eta hor ikusten ditugunak ja osatuta dauden otarra horiek gero errematatuko ditu, eta perretxikutako, ezta? Adibidez. Ikusten duzu hor moldea, eharki ikusten da, eta sistema berdina, lehen ikusi dugun sistema berdina aplikatzen du, io, eta gero ikusiko dugu, espatak eta lehen zorroztu ditun da bezala, hau diferentea, ikusiko dugu. Nola moztu egingo ditugu, behitu, sekatorrarekin. Eta sendotzeko, otarra sendotzeko noski, jarriko dio kirtena, eta baita ere, kabelaren ordez, beste zumitz sendo bat, lodiagoa, eta gero egingo duna, txirikordan zea egingo du, lotu. Erreibitea egin. Eta baita ere sendoa izango da otarra. Ekintza, aktibidade handia hogetzen zen, adibidez, uda partean da, bendimeako, otarra pilak, kamionka otarrak ertatzen ziren noar betikan, baina gero hori bukatu egin zen, esan bezala plastikozkoa sartu zenean. Beste otarra mota bat platilloa deitzen genion, hori udaberrian ateratzen zen, eta zen antxoatarako balio zuen. Ikusten da, ze arterekin bukatzen ditun lanak iniziok, eta otarra horrek irauteko gu lehen hau jungo beste mundua, oso otarra sendoa. Eta aurreko baten galdetzen zidaten, eta zer, etorkizunik badauka zea honek, eta nik ezagutu nuen 60ko hamarkadan, 60 ere bai, noarben, danak, familia guztiak, honetara dedikatzen ziren, ez da, eta baino, ikusi zan pixkanaka, lehen esan bezala plastikozkoa hasi zanean merkatuan sartzen, ordezkatu egin du otarraren zeregina, eta ikusten da zer landan eta zenbat kobratu behar da lan honegatikan. Hor dago, gaur egun errez ekoizten da plastikoak, orduan ez dauka etorkizunik
Eta hori da historia, ofiziorik zaharrena omen, otargintza, zoritxarrez, ez dakit, batzuk badaude hondikan iniziota bezala, jubilaziora iritsi eta maite dutelako eta gustukoa dutelako eta hor daukagu Matximentan familia bat, oraindik irauten duena, baina hortik aurrera Ibaiderko otargintza pikutara joan zen eta esan bezala gelditzen dira gutxi batzuk, hontan aritzen direnak.